1750 urtean munduan 800 milioi inguru biztanle zeuden eta energia gabezia sekulakoa zen. Zibilizazio eoteknikoa, haizearen energian oinarritzen zena, azkenetan zegoen. Egoera berrira egokitu beharra zegoen. Eraldaketa martxan jarri zen. Mentalitate berri bat sortu zen. Mentalitate kapitalista. Baliabide berria aurkitu zuten, harrikatza. Makina berri bat asmatu zuten, lurrun makina. Biztanleriak gora egin zuen, hazkunde demografikoa. Bultonen eta Watten lurrun makinari esker, harrikatza arras merkeago lortzen zuten. Lurrun makinaren arrakasta erabatekoa izan zen. Pixkanaka burdinolak harrikatz meategien ondoan kokatzen hasi ziren. Eta lurrunaren energia, unitate handietan txikietan baino eraginkorragoa denez, industria instalazio handiak eraikitzen hasi ziren burdin lingotea prezio onean lortzeko. Hogeigarren mendeko gertakaririk handiena, energia iturri berri baten aurkikuntza izan zen. Petrolioaren aurkikuntza hain zuzen. Petrolioa erregai fosila da, harrikatza bezala. Eta harrikatzak bere garaian bezala, goitik behera aldatu zituen bai gizartea, bai industria. Energia baliabideen ugaritasunak biztanleriaren hazkundea ekarri zuen. Biztanleriak hirietara jo zuen. Hiriguneak etengabe handitu ziren euretara zetorren jende guztia hartzeko. Energia gehiago eta lanabes hobeak. Horiexek dira ekoizpena biderkatzeko oinarriak. Izan ere, garai hartan langile kopurua handitu gabe ekoitzi zen ondasun kopuruak izugarri egin zuen gora. Eta hori, teknologian egindako inbertsioari esker izan zen. Elektrizitatearen ezarkuntzak erabat aldatu zituen etxe bizitzetako bizimodua eta lantegien egitura. Egunero sortzen dira gailu berriak. Gailu berriak saldu egin behar dira. Saltzeko teknika bereziak asmatzen dira. Eta gailu bat saldu orduko beste bat ekoizten da. Ura ere saltzeko. Ura saltzeko teknika berriak asmatzen dira. Horrela, etengabe behin eta berriro.